Bueno, esan dako, arduan ustelkeriaren itzaldia edo mai inguruarekin hasiko gara. Unai Mendizabal adiko kidearekin, Ainhoa Intxaurrandietarekin, eta Ahostar Zelaietarekin. Beste bari gutxiko izuet pizkatxu bat zuen buruak aurkeztean, ondik zatozten, zeintzu diren zuen eragile edo elkarteak, ze harreman daukazuen ustelkeriarekin. Atzalde honden hoi, nien Unai naz, nator adi elkartetik, eta, bueno, ba, esatea, prinsipioz, bueno, adi elkartea, hain dela urte batzuk, ba, espektro ideologikotik edo bintzat idea desberdinetako jende bat bildu ginen Gasteizen, eta pixka bat zan, bueno, ba, un honretan puri-purian zegoen ustelkeri kasu bat bateri, ba, bintzat, herri erantzuna edo emateko. Eta bueno, ba, egin ditugu ja urte batzuk eta ba plazer bat hemen egotea eta itzalea ematea zuei. Bueno, ondo entzuten da. Ez. Bueno, altuago hitz egingo dut, horrela bai. Ez. Igual gerturatzen baseatez eske. Bueno, ni Ainhoa Intxaurrandietan naiz eta ni ba herri mugimendu ezberdinetan ibilitakoa naiz, ekologista mugimenduan batez ere, errausketaren kontrako mugimenduan, eta, bueno, zinegotzia izan nintzen, eta naiz, Lezon, nire herrian, eta ba, horren ondorioz, ba, Gipuzkoako hondakinen konsortzioko lehendakaria ere bai. Eta hemen nago, ba, ustelkeria kasuak gertutik, ezagutu ditudalako oso gertutik, eta esan dezaket, momenturen batean ere esan dezaket, ustelkeriaren biktima izan naizela, eta ba, izan naizelako pixka bat, bueno, ba, mafia edo erregimenari ba, aurre egin dionetako bat. Eta horregatik, ba, bueno, biktima izan naiz, ez? Eta horregatik erago hementxe. Bueno, arrastion. Bueno, ni Ahostar Zelaietan naiz, aipatu bezala, 50 urte ditut, osea dinosaurioak oinez ibiltzen zirenean lurraldean jaio nintzan. Eta beraz, ba, ez dut nire ibilbide guztia komentatuko, ze hemen aspertzeko ez gaude. Igual interesgarriena, ba, ikerkuntza kazetaritza jorratu duala, 84. Urtetik, ez dakit zenba jaioak zareten 84. Urtean. Eta, bueno, azkenengo urteotan, ba, ikerkuntza kazetaritzaren inguruko liburuak argitaratzea txandatu zait, eta behar bada, ba, horregaitik gonbidatu duen haute honea. Bueno, hortxe aurkezpena, eta, bueno, igual, pizkatxo sakonago azalduko bazenute, ez, ustelkeri kasu aste hartu duzuen, konkretuago, luzeago, ez dakit, 5 minututan bakoitzean, ez da denbora gehiagirez, baina alba duzue, hori, pizkatxoa luzeago egin. Bueno, gu prinsipioz, azaldu nahiko genukena da, Google Karte moduan bildu edo jorratu ditugula, ikerketa pizka bat alde batera utzita, ba, horre dituen zailtasunak kontutan izan da, bueno, pizka bat herritarren ikuspuntutik, salaketa hildo bat jorratu dugu eta baita ere zabalpen edo salaketa hildo bat zabalpen hildo bat ere salaketa hildo hori mobilizazioen bitartez burutu izan dugu eta gehien bat bueno ba pentsate Gasteizen izan ditugun bi gairen inguruan bat izan zen Gasteizeko udaletxeak sekulako favorea egin zionean Gasteizeko enpresari oso famatu bati non alokairu bat oparitu zion sekulako dirutza baten truke, guztiok orain genuen sekulako dirutza baten truke, San Antonioko lokalen afera hori, eta gero baita ere, ba, hildo moizatzaile bat edo behintzat erera mandugu De Miguel Auziarekin. De Miguel Auzia, bueno, ba, pixka bat, Araban kokatutako ba, sare klientelar erraldoi moduko bat bezala definitu dezakegu, non alderdi konkretu baten eledunek, ba, bueno, euren intereserako egindako ba, olako sare empresarial erraldoi baten inguruko afera denez. Pizkak, bueno, azkeneko urteetan
kuantitatiboki bentsat Ego Euskal Herrian egon den ustelkeria kasu handienetarikoa da gehien bat, ba, hor inpikatuta dauden pertsona kopuruen gatik eta baita ere, bueno, ba, epaiketa bat epaiketa penal bat egon delako eta kondena penalak ere egon direlako eta bueno, ba, hor ba, guk ere ba, bueno, bentsat zehatu gara hildo mesatzaile bat, bentsat salaketa mobilizazioak egitea, bai afera horretako testigu nagusiena babesten eta baita ere, bueno, ba, sententziak eta atera direnean, ba, inpikatutako alderdi horren egoitzaren aurrean ere, bueno, ba, gure haserrea eta gure kexa adierazten. Eta gero zabalpen hildoan edo, bueno, ba, egin zain ditugu ustelkeriaren kontrako jardunaldiak edo, bizka bat ba, jendeare informatzeko eta jendeare kokatzeko lerro honetan eta baita ere, bueno, ba, zenbait aurkezpenera eman ditugu aurrera, askotan austarren laguntzarekin, bentsat baliatu ditugu bere ikerketa liburua, ba, bueno, bentsat jendartean pasaratzeko, eta bueno, ba, baita ere beste egile batzuen ere. Bai, banik pixka bat, bueno, lehen aipatu dut ustelkeriaren biktima izan naizela, eta justu izan da ba, Gipuzkoako errauskailuaren aferan, ez? Errauskailu bat eraikina izan zuten, eta bueno, hauteskunde batzuk izan ziren eta hauteskunde horietan ba EH Bilduk 2011an lortu zuen gehiengoa eta diputaziora sartu ginen ba errauskailu horren eraikuntza kontratua sinatu berri zegoela, ez? Orduan, bueno, ba, guk edo nik konkretuki errauskailuaren ustelkeria kasuak aipatuko ditut eta batez ere eta deigarrienak eta gainera bueno, frogatu daitezkenak zalantzarik edo ezbairi gabe hiru dira eta hiru oso importanteak, ez? Bat dira ba swapak. Eta swapen inguruan swapak zer dira? Ba, produktu finantziero toksiko bat, ez? Espekulatiboak dira eta da seguru antzeko bat, ez? Bueno, eskatzen dute mailegu bat, milioi euro askotako mailegu bat eskatzen dute Europako banketxeari, Banko Europeo de Inversionesi eta honek esaten du mailegu hori erabilia ala, erabiltzen dijoazten neinean mailegu hori aseguratu egin behar dela, ez? Seguro bat egin behar zaiola. Eta orduan hauek erabakitzen dute Kaixa eta Banestorekin, Banestorain da Santanderrek absorbitu zuen, erabakitzen dute seguro bat egitea, baino ez erabilitako diruaren seguru bat, baizik eta mailegu guztiaren gaineko seguru bat, dirua erabili edo ez erabili. Hau da, gaur egun zer gertatu da, dago aseguru bat swapak dutena izena, 120 milioi euro kostatuko zaiguna Gipuzkoarroi, hilabetero 600.000 euro ordaintzen ditugu, eta nola, mailegu edo prestamo hori etzen erabili, ba, ezerrez aseguratzen ez duen seguru bat dela. Prestamoa ez denez erabili, prestamoaren segurua ordaintzen ari gera, eta 120 milioi euro kostatuko zaigu Gipuzkoarroi, kostatzen ari zaigu. Kontua da, swap hoiek egin zituztela Kaixa eta Banestok eta orduko diputazioak. Eta bien arteko aholkularitza, bai banketxen aholkularitza eta baita diputazioaren aholkularitza berdina zen, PricewaterhouseCoopers. Pentsatzen dut, PricewaterhouseCoopers entzuna dezutela, ze hainbat eta hainbat ustelkeria kasutan zipristindua izan da, isun asko ordaindu behar izan ditu, eta bera izan da, bai, produktua saldu duenaren eta bai, produktua erosi duenaren aholkularia, ez? Orduan, produktua usinatzeko oso produktu toksikoa da, fluktuatzen du eta ibiltzen da bolsaren arabera, eta inongo administrazio publikok ezin du horrelako produktu bat, ezingo luke, horrelako produktu bat kontratatu, baina hori kontratatzeko egiten da horrelako azterketa bat edo test de konvenientzia edo deitzen da, baia produktua egokia den edo ez, ez jakiteko. Orduan, orduko diputatuari, ingurumen diputatuari egiten diote test edo azterketa hori, eta berak erantzuten du, ba, galdera batean adibidez, ez, pues está dispuesto a asumir eventuales pérdidas en la contratación de este instrumento financiero, eta berak erantzuten du baietz. Eta gero jartzen dionean, galdetzen diotenean, y, bueno, detalla qué pérdidas estás dispuesto a asumir edo en concepto de qué, berak esaten du que cualquier tipo de pérdidas, ez? Orduan Kaixak esaten dio bera ez dagola gaitua produktu hori
erosteko edo kontratatzeko ez duelako produktua ulertzen eta oso arriskutsua delako. Eta orduan kaixak berak esaten dio ez diola salduko. Hortik astebetera egiten diote berriro azterketa bat eta orduan ja da un gran entendido eta orduan ja produktu hori erosi dezake. Produktu hori kontratatzen den momentuan izkutatu egiten du informazioa GHK-an, Administrazio Kontseiluan izkutatu egiten du informazioa, ez du informaziorik ematen ze produktu mota den eta kontratu horrekin aurrera doaz. Aurrera doaz jakinda hauteskundeak atarian daudela, 10 egun barru hauteskundeak egingo direla. Hala ere sinatzen du kontratu hori eta sinatzen den momentuan bertan 5,7 milioi euro galdu egiten dira, galera patrimonialak sortzen dira momentu horretan bertan. Gehi, 120 milioiko galera ze produktua kontratatu da, baino gero mailegua do prestamoa ez da erabiltzen. Orduan, ordaintzen ari gera, prestamo bat erabili gabe, prestamo horren segurua, 600.000 euro hilabetero. Orduan, hori sinatzen dutenean gainera, eta oso ezaguna egintzan bere garaian, ospatzeko afaltzera joaten dira eta angulak afaltzen dituzte. Eta EAJ-ko kideak, ba, Markel Olano, Carlos Ormazabal, Josi Etxezarreta, Javier Zarraneindia, eta banketxetako zuzendariak joaten dira angulak jatera, ba, Gipuzkoarron kontura, 6.000 euroko faktura bat ordaintzen dugu, Gipuzkoarrok angula hoien gatik, ez? Eta, bueno, gainera, faktura ba, argia ikusten duenean, edo publikatzen denean garan faktura hori, bueno, ba, Markel Olanok esaten du ondo egina egontzela, eta gure kontura angulak afaltzea, ba, primeran egontzela, ez da? Orduan, gu diputazioare iritsi ginean ikusi genuen ba, produktu ba, toksiko bazala, eta gainera bueno, ba, ezintzala hori ordaindu mailegua ez bazen erabiliko, errauskailua etzelako eraikiko. Eta orduan, bertan bera uzten saiatu ginean, eta ikusi genuen, kontratatu genuen ba, ekonomista bat, eta suapetan, ba, nik uste dut, estatuko pertsonarik adituena kontratatu genuen, eta aztertu zituenean esan zuen horrelako txapuzarik etzuela sekula ikusi. Kontratua oso gaizki zegoela, derrigorrezkoak ziren klausula asko ez zeudela bertan, kontratu hori zela bertan bera gelditzeko, baino inolako zalantzarik gabe epaitegietara eman ezkero. Orduan, epaitegietara eman genitun banketxeak, Kaixa Banesto eta Pricewaterhouse ere eraman genuen epaitegietara, demandatu genituen, eta, bueno, hola, kuriosidade moduan, esan, beraien abokatua, Joanes Labaien, estatuko abokatua zen, EAJ-ko pertsona ezaguna, bere emaztea Bakartxo Tejeria Jaurlaritzako parlamentuko presidentea delako, bere aita Donostiko alkatea izan du, Ramon Labaien, bere garaian, eta pertsona hau ere bazen enpresen, FCC, Altuna Iuria eta enpresa guzti hauen abokatua, eta baita ere bankuen abokatua. Beraz, zen EAJ-koa, gaina pedigri, bankuen abokatua, enpresen abokatua eta gainea estatuko abokatua, ez? Ba, bueno, pertsona klabean ikuste. Epaitegitara eman genituenean, etzan sorpresa izan, baino bai, bueno, nolabait esatearren itxusia, orduko diputatua izan zana, Carlos Ormazabal, izan zen banketxen testigoa, lekukoa. Hau da, Carlos Ormazabal izan zan sinatu zituena suapoiek, kondenatu gintuena suapoiek ordaintzera mailegua ez erabiliarren, eta bera izan zen epaitegietan suapoiek defendatu zituen, hau da, banketxeak defendatu zituen diru publikoa edo administrazio publikoa defendatu ordez. Eta, bueno, ba, horrek esan nahi du, 2021 urtean amaituko dugula Gipuzkoarrok ordaintzen suapoiek, produktu toksikoiek, eta 120 milioi euro hoiek ordainduko ditugu, gehi 6 milioi euroko, 5,7 milioi euroko galera hoiek, eta bueno, ba, ikusita ibilbidea zen izan zen, eta nola errauskailuaren kontratuarekin ere guk amaitu genuen, ba, beraien mendekua izan zen justu Iñaki Errazkinetan ere kontrako salaketa sartzea Madrileko kontu auzitegian, eta suapoien 120 milioi euroko kantitate edo kopuru hori ba guri exigitzea gure patrimonio pertsonalitatik, ez? Ba, gure soldatak, gure etxebizitzak eta gure bizitza enbargatzea zuten helburu. Ba, azkenean beti esaten duan, azkenean nik 3M-ak
aipatzen ditut beti, eme bat da mehatxuarena, ezin hori okurritu gure negozioak ikutzea. Bestea da mendekua, mendeku pertsonala, ikusi zutelako guk ez genuela atzera egiten mafia edo erregimenaren aurrean, eta hirugarrena da mafia. Mafia, mendekua eta mehatxua, hiru emeak ba, praktikan jarri zituzten, ez? Eta eskar uzten badizkia zu bi minutu gehiago, nahi bost minutu ematea oso arriskutsua da. beste ustelkeria kasu bat guk gertutik ikertu ahal izan genuena, izan zen erraustegiaren eraikuntzaren lizitazioa bera, ez? Hauek iritsi zirenean diputaziora beraiek 2007-2008 urtetik, hasi ziren ba, errauskailuaren proiektua nork eraikiko zuen ba, lizitatzen eta martxan jartzen, ez? Eta hor, ja martxan jarri zuten 2011an lizitazioa, hauteskundeak baino hilabete batzuk lehenago, aldaketa eman zen hauteskunde haiek baino hilabete batzuk lehenago, eta kuriosoa izan zen, ze aurkeztu behar zuten hauteskundeak baino 12 egun lehenago, sinatu zen FCC-rekin eta Altunai Uria eta hauekin kontratua ba, azpiegitura hori edo errauskailua eraikitzeko kontratua. 10 egun lehenago, hauteskundeak baino 10 egun lehenago. Hauteskundeak iritsi ziren, aldaketa eman zen, eta aldaketa diputazioan eman bazen ere ekainean, konsortzioan, hondakinen konsortzioan, zela berez lizitatu edo esleitu zuena proiektua, aldaketa oraindik etzen gauzatu. Eta funtzioetan, zegoen, Carlos Ormazabal, lehen aipatu duan, pertsonaje hau. Hori horrela, aurkeztu behar zuten kontratuan bazetozen ito batzuk, ez? Eta zeukaten hilabete bat aurkezteko proiektu basiko bat, ez? Enpresek, FCC-ek eta Altunai Uriak eta hauek, aurkeztu behar zuten proiektu bat. Eta ja, funtzioetan zeudela, konsortzioan, hondakinen konsortzioan, proiektu hori jaso zuten, enpresen eskuetatik. Eta teknikariek aztertu zutenean proiektuak ez zituen minimoak ere betetzen, baina urrutitik ere, derrigorrezkoak ziren minimoetara etzen heltzen, ez? Orduan, konsortzioko presidentea izan behar zuena, diputatua zena ja, Juan Carlos Alduntzinek, esan zion Carlos Ormazabali zu funtzioetan zaude, gutxi barru aldaketa gauzatu egingo da, utzi zazu horrela, entregatu dute proiektu bat ez duena bideragarritasunik, ez dago, ez ditu minimoak betetzen, eta aztertu behar dugu, herrialdearen beharrak edo aztertu behar ditugu, eta horren arabera erabaki bat hartu. Bueno, horri kasurik ez zion egin Ormazabalek, eta aukera bat eman zien, beste hilabete bat eman zien enpresei, beste proiektu bat osatuagoa edo aurkezteko. Hilabete hori eman arren, aurkeztu zuten beste proiektu, bigarren proiektu basiko hori, horrek ere ez zituen baldintza minimoak betetzen. Eta lotsagarria da, baina ez zituen betetzen, baina urrutitik ere. Orduan ja, beraiek ere larri zeuden, bazekitelako ja aldaketa gauzatzear zegoela, funtzioetan zegoela, eta gainea ja, ba, en el tiempo de descuento, edo en los penaltis ia, ia, ez? Eta ja, irtetera zijoala hortik, orduan beste prorroga bat eman zuen, bigarren prorroga bat, beste hilabete batekoa, baina kasu honetan, etzen ez fidatzen, enpresek proiektu txukun bat aurkeztuko zutenik, ze bi aurkeztu zituzten eta biak ez zuten balio, jarri zituen langile publikoak, hondakinen konsortzioko langileak, teknikariak, jarri zituen enpresen proiektua egitera. Orduan, langile publiko horiek aritu ziren gauta goiz, eta arratsalde, ordu guztiak, ordu asko, sartzen enpresen proiektua egiteko. Orduan, langile publikoek egin zuten berez enpresen proiektua. Baina eske gainera langile publiko horiek ziren gero proiektu hori baloratu behar zutenak eta proiektu horri oniritzi eman behar ziotenak. Orduan, gu Gipuzkoarrok ordaintzen genitun soldatak, langile horien soldatak izan ziren proiektua egin zutenak. Nola ez, beraiek egindako proiektu horri, beraiek eman zioten puntuak eta izan zen, ba, baldintzak betetzen zituztela, eta oniritzi guztiekin proiektua onartu zen, proiektua onartu eta sinatu zuen Carlos Ormazabalek, eta astebetera aldaketa gauzatu zen. Funtzioetan zegoela onartu zuen. Funtzioetan zegoela onartzeak ekarri zuen, ja, proiektu horrengatik 1.500.000 € ordaindu behartzela. Langile publikoek egindako proiektu horrengatik, enpresa pribatuei
eman zitzaien 1.500.000 €. Eta gainera, ja, kontratua, hori zen, kontratua indarrean egoteko bete beharrezko ito bat. Hau da, behin hori onartuta, ja kontratua indarrean zegoen. Beraz, kontratu hori apurtzeko, kalte ordainak edo indemnizazioak ordaindu behar ziren. Hori da bigarren kasua. Eta guk guzti honen zantzuak genituenez, zantzuak eta informazio asko genuenez, baino esan beharra dago ere gusartu ginenean diputazioan, ba desagerrarazi zutela informazio asko, dokumentazio asko desagertu egin zen, erre egin zuten, erretzea gustatzen zaielako. Orduan, guk guaritu ginen lehenengo bi urteak batez ere ikerketa lanak egiten. Eta ba, orduko teknikariekin, langileekin, hainbat bilera eginta gero, eta hainbat ikerketa burututa gero, ba, jakin genuen, eta teknikari baten ahotik jakin genuen, berak gordetzen zituela guk behar genitun frogak kontratu hori bertan bera gelditzeko, berez, beraiek egin zituztelako, egin zutelako kontratu hori, ez? Orduan, dokumentazioa topatu genuenean, ordenagailuan topatu genuenean, konturatu ginen langile publiko horrek, egun batean, gurekin gelditua zegoen egun batean, goizeko 7:00 lanera joan zela, ordenagailua lapurtu zuen, eta ordenagailuarekin hanka egin zuen. Ordenagailu horretan zegoen informazio guztia, eta ordenagailu horretan zegoen kontratu hori kalte ordainik ordaindu gabe apurtzeko froga guztiak hor zeuden. Orduan pertsona honi, deiak egin genizkion, mezuak bidali genizkion, ez zuen erantzuten, momentu batean erantzun zigun, ordenagailua etzekiela nuntzegoen, azkenean ja telefonoa etzigun hartzen, mezuak ez zitun erantzuten. Orduan abokatuekin jarri ginen harremanetan, abokatuek jakinarazpen ofizial bat egin zioten, hainbat ordu ematen dizkizugu ordenagailua entregatzeko bertan dagoen informazio guztiarekin, eta bestela kaleratua izango zera. Ordu guzti hori pasa ziren, ez zuen ordenagailua entregatu noski, eta orduan salaketa jarri genuen, Ertzaintzaren kuartelera joan ginen, salaketa jartzera ordenagailuaren lapurretagatik, eta batez ere barruan zegoen informazio oso aberatsa, ze diru publiko asko saihestu zitekeen ordaintzea, informazio guzti horren lapurretagatik. Gure sorpresa izan zen, guk salaketa jarri genion, abuztuak 15 bat, gogoratzen dut, eta urrengo astean gulanean geundela, hondakinen konsortziora Ertzaintza etorri izan, noski guk pentsatzen genuen, guk jarritako salaketaren arira zetozela, edo ikerketa bat abiatzera, edo zerbait. Eta bona, eta iriki genuenean, gure sorpresa izan zen, esan zigutela Ertzainek, ez, teknikari horrek, pertsona horrek, ordenagailua lapurtu zuen pertsona horrek, salaketa jarri zuela gure kontra, por sekuestro, torturas, amenazas y malos tratos. Orduan, bi salaketa daude, salaketa bat da, ba, bahiketa, torturak eta horrelako salaketa potente bat, eta orduan, lehenengo abiatzen da prozedura hori, prozesu hori, ebatzi behar da lehenengo, ia guk bahitu dugun, torturatu dugun, eta bar, eta hori argitzen denean, abiatuko da ordenagailuaren lapurretaren auzia edo ikerketa. Zer lortzen du pertsona honek? Ba, gure kontrako salaketa horretan, epaile guztiek eta instantzia guztietan arrazoi eman ziguten, eta bueno, burutik ez zegoela oso ondo ere esan zuten, eta ondo egin genuela, eta guk ez genuela inolako zerarik egin, baina horrekin lortu zuen bi urteko atzerapena, badakigulako epaitegi dabilenean gauza bat, eta gaina interesatzen zaienean, ba, luzatu egiten direla gaiak, ez? Orduan lortu zuen bi urteko koltsoi bat, eta bi urte horietan, etzen inondik inora ere ikertu, ordenagailua lapurtu zuen, etzuen lapurtu, hortzegoen informazioa zertzen, eta bar, eta bar. Orduan guk erabaki genuen, eta ikusita, ba, nola zihoan ibilbidea, guk erabaki genuen errauskailuaren kontratua bertan bera ustea, legeak markatzen zuen minimoa ordainduz kalte ordain moduan, 8,7 milioi €. Errauskailua ez ere ikitzeagatik, baina hori egin behar izan genuen genituen frogak lapurtu zizkigutelako. Bi urteren buruan,
ja, behin betiko zebatzi zenean, ba, guk ez genuela ez baitu, ez torturatu, eta ez ezerre, abiatu zen beste ikerketa ordenagailuarena, ordenagailua epaitegian entregatu zuen, eta egintzen analisi forense bat barruan zertzegoen eta ze informazio zegoen. Eta kuriosoa izan zen, ze egun hortan, goizeko zazpitan lanera bultat juntzen egun horretan, eta guri informazioa eman behar zigun egun horretan, goizeko zazpiak eta amairu minututan, 63.000 artxibo desegin zituzten de forma segura. Hau da, berreskuratu ezin zitekeen modu batean desegin ziren artxibo horiek, eta estatuko pertsona adituenetako batek egin zuen azterketa hori, eta gainera esan zuen, ba, etzela edozeinen lan bat, profesional oso maila altuko profesional batek egin behar izan zuela programa oso oso berezi batekin, ze ezin zen ezertxo ere berreskuratu bertatik. Eta hori ez da oso erresa ordenagailuetan ezabatzea, nik adibidez ez dakit. Eta ziur naiz hemengo askok ez dakigula hain garbi ordenagailu bat garbitzen edo, ez? Hori da pixka bat errauskailuaren kontratuaren inguruan. Gero galderarik edo baldin badago luzatu naiteke gehiago edo gutxiago igual. Eta gero azkenekoa da pixkat, eta hau ere oso deigarria da, eta hau Gasteizen hitzaldi bat eman nuenean adik gonbidatuta, hau ez da guk ikusi genuen gertutik, baino hau udaletxe guztietan gertatzen den gauza bat da. Horregatik udaletxe guztietan eta administrazio publiko gehienetan gertatzen da, adi egon behar dugu, ze horrelako ustelkeria kasuak askotan gertatzen dira. Eta da adibidez guk gertatu zitzaigun, ez, konsortzioan, guk genuen kontratu bat hondakin organikoa garraiatzeko. Eramaten ziren guk gure kompostagune planta egiten genuen bitartean, organikoa eramaten zen Nafarrora, bertan komposta egitera, ez. Orduan, kontratu hori amaitu egiten zen, baina gure kompostagunea eraikitzen ari ginen eta urtebete edo gelditzen zitzaigun. Orduan guk kontratu motz bat atera nahi genuen urtebetekoa garrai hori bermatzeko, ez? Zer gertatzen da? Guk eskatzen dizkiogu GHK-ko edo hondakinen konsortzioko teknikariari eskatzen dizkiogu pleguak, plegu teknikoak egitea, eta gure sorpresa da, ba, guk hartzen ditugu plegu horiek aztertzeko pixka bat eta ikusteko teknikoak ziren, eta administratiboak, eta konturatzen gera urtebeteko kontratua direla 2.000.000 euroko kontratu bat dala. Eta da garraiatzea bi kamioi astean Donostiatik Funesera, Nafarrora. Orduan oso garestia irutu zitzaidan, pertsonalki, esan, bueno, baina urtebetean bi bidai kamioi batean Donostiatik Funesera 2.000.000 euro, eta bai, eske kamioiak ere ordaindu egin behar dira, claro, zuk ateratzen duzunean lizitazio bat, edo horrelako zerbitzu bat, baliabideak, kasu honetan, kamioiak ere ordaindu egiten dituzu, ez? Eta nire galdera izan zen, bueno, orain arte, genituen kamioi horiek konsortzioarenak dira, beraz, urte betez kamioi horiekin egiten da garraioa, eta ez dira kamioi berriak erosi behar. Soilik garraioa, edo txoferrak, baino kamioiak gureak. Eta ez, kamioi horiek, enpresak gelditzen da kamioi horiekin. Eta enpresak diodanean diot betiko enpresak, eh? FCC, Altuna Iuria, eta bar, betiko enpresak. Orduan, baina nola guk kontratu bat egiten badugu, oain urte betekoa eta urte horretan kamioia ordaindu behar badugu, kontratu amaitzen denean kamioia gurea izango da. Ez, horri deitzen zaio amortizatzea baliabideak, eta, bueno, udaletxetan eta horrela egiten da, behintzat. Kontratu amaitzen denean, baliabide horiek pasatzen dira udaletxearenak izatera. Eta ez. Kasu honetan, ez guk egiten genuen hauekin alokairu modu bat. A ber, amortizazioa gauza bada, amortizatzea kamioia gauza bada, eta alokairua bestea. Bueno, bazkenean, zerbitzu juridikoarekin hitz egin genuenean, arrazoi genuen. Eta kamioi horiek, eta ez ziren bat, eta ez ziren bi, ziren lau kamioi, horiek, hondakinen konsortzioarenak ziren. Hau da, ze gertatzen da, udaletxe askotan eta instituzio, ba, diputazioetan eta zer egiten duten askotan, horrelako lehiaketak ateratzen dituztenean hondakinen bilketa edo garraioa edo dena delakoa, 5 edo 10 urtetako kontratu bat baldin bada, 5 edo 10 urtetan erabiltzen diren kamioien, furgoneten,
baliabide guztien balioa ordaindu egiten da eta amortizatu egiten da. Eta hori amaitzerakoan jarri behar dira administrazio publikoaren izenean. Ba, ohitura da hori ez egitea. Eta ohitura da, ba, 5 urte pasatzen badira, kontratu bat amaitzen direnerako, zuk kamioiak ordaindu dituzu, eta kamioiak enpresaren tzat gelditzen dira. Oparitu egiten zaizkie kamioi horiek. Eta kamioi horiek egiten dira urrengo beste herri batean, berriro ere lizitazio bat ateratzen da, berriro ere beste udal batek ateratzen du kontratua, berriro ere kamioi horiek ordaindu egiten ditu 100%, eta kamioi bat ordaintzen du udaletxe batek edo diputazio batek, kamioi berdina, 3, 4 edo 5 urte, 5 alditan, segun eta zenbat kontratuetan parte hartzen duen. Kasu honetan, ikusi genuenean, eta ia zerbitzu juridikoarekin eta mehatxuekin, ze enpresak etorri ziren abokatu multzo batekin, eta denak mehatxuekin, noski, etorri zirenean gurekin hitz egitera guk oso argi genuen kamioi horiek publikoak zirela, eta gure izenean jarri behar zituztela, eta azkenean egin zuten hori, eta orduan atera genuen lizitazio bat 2.000.000 eurotan atera ordez 500.000 euroan. 1.500.000 euro aurreztu genuen, baina izan zen ba, gure kaskagorkeriagatik. Baina badakit Gasteizen, Donostian, Bilbon, eta hainbat udaletan, ba, funtzionatzen dela berdin, eta kamioiak oparitu egiten direla, eta kamioi bera ordaintzen dugula, ba, 5, 6, 7 edo 8 alditan. Orduan, hori da, gertuenetik horrela eta eskarren kontatu aldu dana. Baina, bueno, askoz gehiago dago, asko dago, eta hori ez da kasu isolatu bat, hori da praktika oso ohikoa. Hori da modus operandi bat, hori ematen da instituzio guztietan, eta horrela sortzen dira sare klientelar horiek, ba, jende asko oso ondo bizi dalako, diru asko irabazten dutelako, diru publiko asko poltsiko pribatuetara joaten delako, ez? Baina hori da modus operandi bat gertatzen dana herri txikienetik diputazioa handienera eta zer esanik ez, ba, Jaurlaritzara, ez? Galdera zen, ba, ze ikerketa kasu ikertu duzun. Aipatu bezala 84. Urtetik nabil ikerketa lanak egiten, beraz ez dute zerrenda osoa aipatuko, baina labur esan da, kontutan izan da, ba, ni egineko ikerkuntza taldean ibili nintzela. Ardibeltza aldizkarian, Galegorria aldizkarian, Euskal Kriminologia Institutoan ere lan egitea txandatu zait, eta azken urteotan 9 liburu argitaratu ditut. Labur esan da, ba, EAJ, PSO eta PP-ren bezerokeria eta ustelkeria sareak ikertu ditut. Narkotrafikoa eta prosenetismoaren inguruko ustelkeria ere txandatu zait ikertzea. Ertzaintza eta polizia eta guardia zibilaren ustelkeria kasuak ere. Eta azkenengo liburuak tituluarekin, aipatzearekin nik uste konformatuko garela denok. Jóvenes burukides bizkainos izan zen nire lehen liburua 2012. Urtean. EAJaren bezerokeriaren inguruan egindako azterketa bat, kontu izan 2013. Urtean bezerokeria hitza bera nahiko ezezaguna zen eta ustelkeriari lotuta ez egoen imaginario sozialean. Bigarren liburua La Casta Vasca izenekoa da, batez ere euskal enpresak eta euskal politikariak atzerrian egin dituzten bezerokeria sareak eta ustelkeri kasuen inguruko liburua da. Kutxabank ezake de Euskal Herria, Kutxabanken inguruan zentralizatutako liburu bada, gaur egun Kutxabank badakizue nola dagoen. Panama Connections beste liburu bat atara nuen, baita iruzur fiskalari lotutako ikerketa bazen, euskal herritarrak Panamako paperetan agertzen ziren, eta nabaria zen, ba, medioetan, ba, espainolen izen abizenak agertzen zirela, baina euskal herritarren izen abizenik ezen argitaratzen apenas Panamako paperetan zeuden izen abizen horiek. Beste liburu bat tituluarekin ikuste nahiko laburbiltzen duela, Euskadi S.A. el gen korrupto del PNV, da ustelkiren inguruko diagnosi bat,
Caso de Miguel, la trama del 4%, hemen txuloago gara, katalanak baino txuloago gara, eta gu hemen 4% eskatzen genuen, ez 3%. Baina la ere 3% eskoz ere ezaguna da, 4% baino, curiosamente. Eta azkenen oliburuak, Narkoasis Basko, gaur egun Euskal Herrian mugitzen diren narkotrafiko zaren inguruan, ez da bakarrik 80. markadako zaren inguruko azterketa bat, baizik eta gaur egun ari diren narkotrafiko zaren inguruan ere. Azkena publikatu dudana da Zaldibar zona 0, Zaldibarreko zabortegiaren lurjauzia dela eta gaur egun prestatzen ari naiz erresidentzien, adin nagusikoen erresidentzien negozioaren inguruko liburu bat. Ta, nik uste horrekin ba, pizka bat ideia bat egin dezakezuela, eta gero ba, bueno, galderari badago edo konsultari egin daiteke. Ni esker. Bueno, eskerrik asko hiruroi. Ustelgeri kasu mordoa aipatu dituzue, baina bueno, hala ere, ez, Euskal iruditegian badago alako oasiaren mitoa oraindik, ez? Igual arrakalatzen ari dela, arrakalatzen ari dena, ez? Baina bueno, nola eraikia izan da zuen ustez Euskal oasiaren mito hori eta zegatik ez daukan momentuz kostu politiko haundiegirik. Ez? Bueno, nire mitoa baino esan nuke dela metafora bat edo etiketa bat, ez? Etiketa bat jarri zaiona eta pixka bat etiketa hori edo metafora hori guri iruditerian egonkortu baldin bada, nik uste dela impotentzia sensazio baten irudikapena edo ez? Hemen ematen du EAJak egiten duela ere beti zutik erortzen dela, ez? Inoiz ez diola inolako kalterik suposatzen bere kudaketa edo bere egiteko era. Eta impotentzia horretatik, ba, pixka bat, bueno, ba, errotu da gure artean Euskal Oasiaren etiketa hori. Gu pixka bat ideez egiten dugu etiketa horretatik, zeka, azken finean etiketa horrek jartzen dugu izpilean horrena eta esaten dugu, ba, hemen gertatzen dira ere gauza pila bat, baina guk ez dugula zer egiten, ez? Eta bueno, hori ere, ba, ez da horrela. Eta badaude ere gure herrian, badaude adierazpenak, non ustekiaren kontra ere, badago jendea eta badaude adierazpenak eta biktimak ere, bueno, baseratzen dira, ez? Eta hemen daukagu gurekin, ba, bat era oso zuzenean jasaien izan duena PNV-ren egiteko modu hori. Orduan, bueno, oraingoz esaten da kostu politikorik ez diola suposatzen. Guk esaten dugu, ba, oraingoz ez diola kostu politikorik suposatu. Eta beti ere kostu politikoa neurgailoa jartzen dugunean beti neurgailo elektorala jartzen dugu. Orduan, bueno, norgoia elektorala den bitartean, ba, bueno, ba, hor ikusi beharko da zer egiten dion edo zer ez dion eragiten. Baina hemen dagoena da praxis bat, edo EAJaren egiteko era bat. Eta hemen asko hitz egingo da EAJari buruz, eta gu printzioz ere sekretatik aratuko nahi dugu. Juan, segura azken finean gure begipuntuan ez daude zikla batzuk, edo ez dago EAJ ez da gure begipuntuan, maizik, eta gure begipuntuan dagoena da botereak nola kudeatzen duen ondasun publikoa, nola kudeatzen duen gurea den guzti hori, ez? Kontua da, Euskal Herriko zati honetan, azkeneko lau hamarkadetan, berdinak egon direla, eta berdinak egotea, ba, horrek suposatzen duen guztiarekin. Baina guk azken batean ez daukagolako inkina berezi bat EAJaren kontra, baizik, eta guk gure inkina edo gure ardura edo da, botere publiko horrek, zer egiten duen gure ondasun publikoarekin eta nola kudeatzen duen eta bere kudeaketa modua nola eragiten digun gure egunerokoan. Eta guk uste dugu egungo egoeran ba, eragin handia daukala kudeatzeko era hori, ez? Eta azken fina ez dugunan, dagoela zer klientar erraldoi bat, balen Ainhoak komentatu duen, hemen badago diru publikoaren trasbase bat, interes pribatura, eta gainain pribatu oso konkretura, eta oso gutxiren poltsikora. Eta horren adibide praktikoa jarri dezakegu adibidez de Miguel Auziarekin. Eta de Miguel Auziaren egiteko era oso era laburrean azaldu daiteke. Eta da, bapatean Jaurlaritzak dauka asmoa gazte plan bat martxan jartzeko. Eta esaten du, bueno, dauka gomen diru bat, bideratuko dugula gazte plan bat egitera. Eta gazte plan hau egingo dute aldundiek, eta kudatuko dute diru hori. Kontua da,
gazte plan hori aurrera amateko, ba, norbait esleitu bar zaio gazte plan hori aurrera amatea, enpresa konkretu batzuri esleitu bar zaie gazte plan hori eramatea. Orduan, zer gertatu zen de Miguel Auzian? Bueno, ba, informazio hori baliatuta, EAJ-ko zenbait eleduna izan ziren, aizu, gazte plan bat dator, ez dakizen bat diru kudeatu behar dan, orduan sortu zazue gazte, sortu zazue enpresa bat, gazte plan hori aurrera eramateko. Eta orduan, goizetik gauera, sortu dute enpresa, eta batzutan enpresa ere sortu gabe, bueno, egiten dituztenean ez leipena gazte plan horretakoak, aranon, enpresa horietara di joan diru, ez? Orduan, bueno, hor dago egiteko era bat, eta hor dago benetan praxi bat. Eta hori da benetan, azken finean, bueno, jende asko, hainok esan duen moduan, jende asko bizita horretaz, batzuk hobeto, beste batzuk okerrago, baina sare klientela erraldoi horrek ere, ba, ondorioak ditu. Eta gehien bat ondorioak ditu gure norgailua jartzen dugunean, norgailu elektoralean. Bai, nik uste dut, alde batetik, sare klientelarrak baduela bere garrantzia, ez? Jende asko bizida, gobernuan dauden hoien gatik edo hoiei eskerrez. Adibide bat jarriko dut, guk hondakinen konsortzioan lehen aipatu dut teknikari batzuk zeudela, sei pertsona zeuden, eta sortu zutenean hondakinen konsortzioa sartu zituzten adedo, bi PNV-ko, bi PSE-ko eta bi amaika bateko. Horrek bermatzen dizu, etorkizun bat, soldata batekin, bai, 3.000 eurotik gorako soldata batekin, hilabetero, eta inork ez zaitula bertatik botako, ez? Beraz, bueno, ba, alderdi batzutako izatea, bagian etorkizun ekonomiko bat bermatu aldizu. Baina ez da hori bakarrik, azkenean nik uste dut hor badela lehen aipatu dut, ez, erregimena. Nafarroan erregimena hitza asko erabilizan eta kontuzekin, eta bueno, hor aldaketa batzuk eman izan dira horri esker. Eta nik esango nuke askotan ez gerala kontziente hemen erkidegoan ere badagoela euskal erregimen bat. Eta da, Nafarroan dagoenaren berdin-berdina, edo zegoenaren, edo dagoenaren berdin-berdina, edo izan daitekela Valentzian dagoena, edo Madrilen dagoena, berdin-berdina da. Gertatzen dana, gure iruditerian beste gauza bat irudikatzen dugula, zergatik. Ba, batetik, erregimen horretan ez daude bakarrik alderdiko, alderdi ezagunetako pertsonak, ez? Hor atzetik daude oso enpresa potenteak, daude bankuak, noski, azkenean boterea edo deitzen zaiona, ez? Azkenean alderdietako jendeak, nik uste dut, boterearen parte direla, baino gehiago txotxongilo moduan, ez? Eta hor badaude ere bai, ba, komunikabideak direla boterearen parte importanteak. Eta guk askotan gure iruditerian edo gure imaginarioan badakigu eta igual mundu guztiak onartzen du, badagoela sare klientelar bat eta alderdi batetakoa izanagatik, bada erresago daukazula lana, edo sindikatu jakin batekoa izanagatik, ba, portuan daukazula lana eta bestela ez, edo horrelakoak guztiok dakigu existitzen direla, baino de Miguel kasua eta oso kasu konkretuaz aparte, ez dira beste kasu hola potoloak egunero ematen direnak, ez dira ateratzen iritzi publikora, ez? Azkenean, ikusten dugu Madriden ustelkeria asko dagoela, ikusi dugu, Rajoy, PP, Gürtel, ez dakiz zer, Púnica, hori daukagu egunero telebistan, daukagu irratietan, daukagu prentsa ofizialean, egunero hori daukagu, ez? Baina hemen gertatzen direnak ez dira aipatu ere egiten, eta egunero gertatzen dira. Orduan, edo zuk bilatzen duzu informazioa, izan daitezke aldizkari edo egunkari alternatiboetan, edo etzea enteratu ere egiten. Eta bilatzen baduzu informazioa da, kezka bat badaukazulako zerbait gertatzen dana. Orduan, bilatzen duzu, agian, zu dokumentatzeko, baino hori gertatzen dela, ustelkeria dagoela, ja jabezera horretan, ez? Eta jende asko bizi denez oso ondo egoera honetan, eta oso soldata onak, eta diru publiko asko poltsiko pribatuetara banatzen denez, bagian ez dugu jakin nahi ere, edo ez dute jakin nahi ere, ustelkeria kasuak daudenik ze oso ondo bizi dira, eta oso erres bizi dira, eta etorkizuna nolabait bermatua dute. Nik uste dut komunikazioa, informazioa, hori dela daukagun erronkarik potenteena edo potoloena horri aurre egiteko, ez? Barkatu, Auster.
agarrik aipamen txiki bat. Ustelkeria balio du hauteskundeak irabazteko. Ustelkeria baliatzen da gaur egun, da tresna bat, hauteskundeak irabazteko. Eta esaten lehen galdetzen genuenean, ea esatik ez dukan kostu politikorik, bueno, ba, ustelkeria balio duelako hauteskundeak irabazteko. Eta ez bakarri Madrilen. Madrilen alderdi popularrak finantzazio irregularren bitartez, eta bere kanpaina elektoralak potolduz, lortzen ditu emaitzak, eta lortzen du hauteskundeak irabaztea. Bueno, ba, hemen ere ustelkeriak hori ere albideratzen du. Hori ere albideratzen du, ba, bueno, daukaten kontrol, edo daukaten amaika baliabide horiek areagotzen direlako ustelkeriaz lortzen duten azkenean hori beste mesede bat entruke. Eta hor, azkenean, sare klientelarra hori da. Nik egiten zut mesede gaur, zuk bihar niri mesede egiteko. Orduan, ere, bueno, izan margai kostiente ere hori, ustelkeriak gure bizi baldintzetan eragiten duela, baina baita ere, bueno, ba, hauteskundeak irabazteko ere tresna garrantzitsua direla. Bai, arratsaldeon berriz. Bueno, imaginatzen dut hemen zaudeten askok usteko duzuela, edo irudiagitzen zaizuela, Euskadin ustelkeria gutxiago dagoela Alicanten edo Valentzian baino, edo Madrilen baino, irakurtzen duzuenagetik behintzat. Baina ez da horrela. Estatu espainolean ere ezagutzen duzuen ustelkeri famatu hori, Estatu espainolean ematen den ustelkeriaren 15% baino ez da. Kasu ezagunak, mediatikoak, audientzi nazionalean ikertzen direnak, Estatu espainoleko ustelkeriaren osotara 15% baino ez dira. Kuenkako ustelkeriaz, edo Extremadurako ustelkeriaz, edo Burgoseko ustelkeriaz, ezer gutxi dakigu. Ze horrez dago audientzi nazional bat, ez daude epaile famaturik, ez dago periodiko famaturen bat, ikerketak egiten, salaketak egiten, eta salaketarik balego ere, lurralde horretan, ba, kazikeak dira nagusi, epaitegietan ere, bere influentzia daukate, eta apenas ezaguna dira ustelkerik kasu pila bat, Estatu espainolean egunero ematen direnak, zeren ez dira mediatikoak. Hemen azken urteotan kasu mediatiko bat izan dugu, Consejo General del Poder Judicialek, ez da nik miresten duen instituzio bat, baina, bueno, existitzen da, Consejo General del Poder Judicialek aipatu zuen de Miguel Auzia zela Euskadin epaitutako ustelkeri kasu haundiena. Eta jarraipen haundia izan du, ustelkeria kasu hori epaitegietan ikertu denean, 20 medio baino gehiago egon dira egunero, epaitegian gertatzen zena jarraitzen. Nik kasuko Alabedi Irratia gonbidatu nuen nirekin pertora gertoratzeko eta Alabedi Irratia izan zen medio independiente bakarra de Miguel Auzia auzitegian berton ikertzen jarraitzen ibili zen medio independiente bakarra. Honekin zer esan nahi dut? Euskal Oasia, bai metafora bada, onaik esan duen bezala, zeren izeberaren punta baino ez dugu ikusten beti ustelkeri kasuetan, izeberaren punta baino ez da ikusten, ez da nabarmentzen. Badakizu, izeberaren punta ikusgai dago, baina izeberaren zati haundiena, potoloena, ur azpian dago beti. Horrek ez du esan nahi izeberra txikia denik, izeberraren punta baino ikusten ez dugula. Zergaitik ez dugu ikusten punta baino hori? Ba, ustelkeria ikertzeko erramienta oso eskazak daudelako. Ez dakit badakizuen, Euskadin badago fiskal delegado de la Fiskalia General Antincendios. Zeren, ba, ikusten da Euskal Jaularitza oso ekologista dela, eta beti eskatu izan du, ba, Fiskal General Antincendiosen delegatu bat izatea Euskadin. Baina ez daukago Fiskal Antikorruzionen delegaturik Euskadin. Hau da, ez dago fiskalitza espezializatu bat ikertzen duena ustelkeria Euskadin.
ez dakit ere jakingo duzuen, epaileak eta fiskalak, Euskadiko epaileak eta fiskalak, publikoki esan dute, ez dutela erramientarik ustelkeria ikertzeko. Publikoki ere esan du bere garaian Euskadiko fiskal nagusiak, poteretsuek abokatu onak dituztela eta salaketa gehienak utzean gelditzen direla, zeren ez dagoela ikertzeko erramientarik justizia arloan Euskadin. Ertzantzak badu ustelkeria ikertzeko unidade bat, baina ez da ustelkeria bakarrik ikertzen ari den unidade bat. Unidade horrek delitu informatikoak ere ikertzen ditu, ekonomia delituak ere ikertzen ditu, imaginatu zenbat lan daukaten unidade horretan. Ba, unidade horretan 20 ertzain baino ez daude. Eskatu izan da ertzainak gehiago destinatuak izan behar direla unidade horretara, baina PNV-ek eta PSOE-ek kontra bozkatu dute eta beraz unidade horrek 20 ertzain baino ez ditu ustelkerik kasu guztiak, informatika delitu guztiak eta ekonomi delitu guztiak ikertzeko. Ingurumen saileko ertzantzaren unidade bat ere badago, takit zautzen duzuen, inoiz horren berri izan duzuen, baina bai, existitzen da. Zenbat ertzain daude Euskal Herriko delitu, Euskadiko delitu ekologikoak ikertzen? 8 baino ez. Ta gero baditugu 2000 manporrero Frantziako futbol fanatikoak San Mames aurrean jipoitzeko. Beraz, nabarmena da, eskasia handia dagoela ikerketa hoiek aurrera eramateko. Euskal Parlamentuan ere eskatu da ustelkerian aurkako ofizina bat martxan jartzea. Eta ez da izango sorpresa aipatzea, PSOE-ek eta PNV-ek botoa kontra egin dutela eta ofizina hori oraindik ere sortu gabe dagoela. Euskal Parlamentuan ere eskatu da iruzur fiskala ikertzeko ofizina bat martxan jartzea. Eta PNV-ek eta PSOE-ek botua kontra eman dute. Eta niretzako larriagoa dena ere. Euskal Parlamentuan, Europako Parlamentuaren irizpideak jarraituz, eskatu da ere bai, ustelkeria salatzen dutenak, Ainhoa bezala, ustelkeria salatzen duten pertsonak defendatzeko legedi bat martxan jarri behar dela. Zer egin dute PSOE-ek eta PNV-ek? Ezetza eman. Hau da, ustelkeria salatzen duten pertsonak ez daukate inundik inora Euskal Gobernuan inundik inola laguntzarik beraien salaketak aurrera eramateko. Antolakuntzari beste txistu bat botatzearen, antolakuntzak planteatu digu ustelkeria kasuak, naiz eta ikertu, naiz eta epaitegietan ere bai penalizatuak izan, de Miguel Auziak kondena ugari eman dira. Aipatzen du galderan, nahiko galdera sesgatuan iretzat, ez duela kostu politikorik. Ustez, kostu politikarik ez dela nabarmentzen. Eta ez da antolakuntzaren imaginarioa bakarrik. Nik uste, hemen zaudeten askok ere pentsatuko duzuela, ez duela merezi ustelkeria salatzea, ze betik denok beti berdinak gobernatzen dute. Ustelkeriak ez duela zirrikiturik egiten politika gintzan. Kontuz. Ustelkeriak badu zerikusiak zerbitzu publikoetan, zerbitzu publikoen prekarizazioa eta privatizazioa ustelkeriekin lotuta dago. Gazteriaren planak ere ustelkeriari lotuta daude. De Miguel Auzian, nabarmendu zen, PNV-ko burukideek euskal planak aurrera eramateko, adjudikazioak aurrera eramateko, ad hoc enpresak sortzen zituztela. Baina badago, enpresa bat, eta hemen batzuek ezagutuko duzue, Alaiki izenekoa, Gazteriaren plan asko
mordoa eramaten dituenak eta bi burukidek sortutako enpresa bat da, Gotzon Bilbao eta Andoni Busquet burukidek sortutako enpresa bat da. Baina normalizatuta daukagu Alaikik gazte planak aurrera eramatea. Are gehiago, zuen lagun batzuek ere berton lan egiten dute. Ez dut uste kostuak nabarmenak ez direnik. Hemen arratian gaude, ezta? Arratiarrak zenba daude hemen? Badago, baten bat? Bai, ez? Da, Lemoa ezautuko duzue. Atutxaren jaioterria, Juan Mari Atutxaren jaioterria, PNV-ren feudoa. Baina nork dago gaur udaletxean gobernatzen? Ez dago PNV. Zeren hemen alderdi politiko bat, Lemoan hain zuzen, ustelkeria salatu zuen, gogor, zuzen, eta gaur egun PNV ez dago boterean. Bi legegintza daramatza alkate zabatek, Lemoako alkate bezala, eta ez da PNV-koa. Bakion, Iñaki Anasagasti eta Josu Erkorekaren herrian, PNV-ren feudoa, han ere alderdi politiko bat ustelkeria gogor eta zuzen salatu zuen, eta bigarren legegintzan gabiz, beste alkateza bat dagoela, alkatea, eta ez da PNV-koa. Beraz, ustelkerian aurka gogor aritu diren herrietan, ba, imaginarioan hain importantea den boska neurrietan, nabarmendu da borroka hori. Nik boska neurketa hori, ba, ez diote importantzia handirik ematen, badu bere importantzia, baina nik uste baita ere desproportzioan ere nabaritzen dela ustelkeria salatzeak zein importantea da. Hemen Ainhoa bat daukagu, ustelkeria salatu zuena, eta desproporzionalki beraren kontra joan zirenak. Eta De Miguel auzian beste Ainhoa bat dago, Ainhoaren tokaia, berak ere ustelkeri zare hori salatu zuena, 10 urtez kristonak eta bi jasan zituena, eta ustelkerik kasu hori salatzen aurrera egin zuen emakumea. Ondorioa, herri honetan potro asko soberan daude eta obario asko faltan. Hori esan da, egia da, nire decepzioak ere jasan ditu dela. Naiz eta ni tipo oso positibo eta utopista izan, autoestopista baita ere. Adi Elkarteak antolatu zuen manifestazio bat De Miguel auziaren inguruan, ez PNV-ren kontra, ez inoren kontra, baizik eta Ainhoaren alde. Galdetu jozue gero, Unairi, zenbat pertsona joan ziren mobilizazio horretara. Eta berak, ez dakit zer erantzungo duen, baina ni aurreratuko naiz, eta han 14 pertsona egon ginen. Beraz, gure izpiluari ere begiratu behar diogu, ustelkeria ari garenean. Zeren, ez dago ustelkeriaren kontrako herri mobilizaziorik. Emakume hori bakardadean utzi genuen, ez ginen kapazak izan manifestazio publiko bat egiteko, ez Bilbon, ez Donostin, ez Gasteizen, emakume horren alde. Eta sorte auki genuen emakume hori 10 urtez tinko ibili zela salaketa hori aurrera eramaten, sorte auki genuen ze epaile zorrotz bati txandatu zitzaion kasua ikertzea, Roberto Ramosi, eta are gehiago sorte handiago izan genuen zeren fiskal bat, nun eta Euskadiko fiskal bat, Jesus Izagirre, Josu Izagirrek, konparatu zuen De Miguel auzia mafia sizilianoarekin. Eta hori gogoan duzuen, ze titularroiek ez dituzue oai azpian gordetzen. Eskazak dira, baina nik gomendatzen dizuet, olako titularrak agertzen direnean, oai azpian gordetzea.
eta poliki-poliki ikusiko duzue zein inkomodoa den ohe gainean lo egitea. Azkenengo detaile bi. Ez daukazu ere ohe azpian titularau. 1987-tik 2007 urtera, donaciones anónimas delakoak legezkoak ziren. 2007 urtean eslegaztutu ziren alderdi politikoei ekarpen mota hoiek ematea. Donaciones anónimas. Bien, eta Espainiako tribunal batek txosten bat publikatu du, orain urte batzuk, nun aipatzen duen, 1987-tik 2007 urtera, alderdi politiko guztiek, Espainiako alderdi politiko guztiek, 100 milioi euro jaso zituztela bere boltsikoetara donazio anonimoen bitartez. 100 milioi euro. 1987 urtetik, 2007 urtera. Nor uste duzue, 27 milioi baino gehiago boltsikoratu zituela? Hau da, 100 milioietatik laurden bat baino gehiago, nor izan zen? Ba, zuen familia, a ber, hemen esku altzatu nork ez daukan PNV-en familiaren bat. Denok, ez da? Baina hau ez dizuet kontatu, ez da? Que son campeones de España en donaciones anónimas. Campeones de España. Hori ere, titular hori, komeni da, aurkitzea interneten, zuekain abilak zarete interneten, aurkitu, fotokopiatu, eta ohe azpian sartu. Eta beste azkenengo titularra, honekin bukatzen nahi, bukatzen dut, hemen nabaria dez, koleriko, pizka koleriko jarri nahi zera, ez da? Beste titular bat, Tribunal de Cuentasek zabaldu du ikerketa bat por financiación ilegal PNV-eri. Horren berri badaukazue? PNV por financiación ilegal, expediente sancionadore badauka zabalduta Tribunal de Cuentasen. Hori ere, hain velozidade baten pasatzen dituzuen notiziak WhatsAppean, zenbat mierda botatzen dizkizuete, eta zenbat bideo tonto bidaltzen dizkizuete, baina notizia horrek aukeratzen, selekzionatzen ezkara abilak. Bagina, koltsoi azpian sartu, eta ikusiko duzu ez agertatzen den. Milizker. Bueno, austerrek esan duen mobilizazioaren karira, bakarrik kondutxo bat, emalo pertsona, bueno, agian amasi ginen, amasortzi. Baina, bueno, asuntoa da, kastariak ere torri zirela, poliziak ere torri zirela, kasetariei egin genien gura adierazpenak, eta gero egin genizkion adierazpenak ere Alabedi Irratiari. Eta, bueno, ba, poliziak identifikatu zuten kasetari bakarrak Alabedi Irratikoak izan ziren. Eta gero komunikabide esan dezagun, bueno, ohiko komunikabide egindako adierazpenetatik, ba, gu desagertu ginen, ez ginen agertu inongo notizerotan. Baina, bueno, eta justo, ba, bueno, Alabedik bai atera zituen gura adierazpenak, baina, bueno, adierazpenak itenean egin joan bitartean, ba, identifikatuak izan ziren bi kasetari horiek. Orain, bai. Jarretu dugu beste galdera batzuekin, eta gero aukero ikusue galdetzeko. Nolakoa dira, igual, zertzela batzuk eman dituzue, baina nolakoa dira elite politiko eta ekonomikoaren arteko harremanak, ez? Edo, zelan zukaldatzen edo egosten da ustelkeria zuek aztertu edo bizi izan duzuela, bueno, pairatu dituzuela, esan nahi nuen ondori horiek. Bueno, argi dago, lotura estua dela. Eta, bueno, hau, bueno, ba, nahiko agerian gelditzen da, ba, ikusita bakarrik hori, ba, ate birakarien dinamika hori nondik nora di joan, bueno, ba, nahiko argi gelditzen da, lotura oso estua dela, ez? Nola batzuk egituten karrera politikoa, eta gero, ba, jubilaziorako, karrera politiko oparoren ordainez, bueno, ba, ez dakit nongo enpresako, kontseiluan bukatzen duten, ez? Eta daukatolako jubilazio, urrezko jubilazio moduko bat, ez? Eta, bueno, baina, percepzio hau nahiko datua dago. Eta nahiko arrunta dago, bueno, bentsat nahiko barnatuta daukagu, ez? Bada mundu mailako gobernuz kanpoko talde bat dela Transparencia Internacional,
eta horrek egite ditu urtero ustelkeriaren barometro moduko modukin kezta batzuk, eta hor, bueno, ba, azkenekoan, Europar Batasuneko 1943a oso ziur dago bere herriko gobernua interes pribatuaren alde ari dela egiten, ez? Eta ere azkeneko urtean, edo behintzat daramagun azkeneko urte honetan, ustelkeria areagotu ere egin dela, ez? Daramagun murrizketa global honen aurrean, ba bada zeozer, behintzat jendaren percepzioan zerbait ez dena murriztu, eta dela ustelkeria, eta jendaren percepzioan badago ustelkeria areagotu egiten dela. Orduan, bueno, ba, lotura nahiko argia da. Eta azken finean, interes pribatua ari delako gaientzen interes publikoa ari delako desagertzen. Gure bizitzeko edo gure gobernuak nola kudeatzen dituen gauzak, teorian kudeatu beharko luke interes publikoari begira. Eta argi eta garbi dagoena da, ari dela begira negoziora eta ari dela begira interes pribatura. Orduan, hemen badago prozesu bat, ba, ja urte asko dara matzana, dela publikoaren deusestapena. Eta publikoaren deusestapena, ba, azken finean, interes pribatua behar duelako negozio ireki, eta egun daukan merkatu handiena edo, bada, diru publikoa, edo diru publikoarekin, diru publikoari ere, ba, aginkada handi bat ematen dio. Bai, nik ere, ari horretatik tiraka, esango nuke, diru publikoa dela azkenean, ia mugagabea, komila artean, mugagabea dena, ez gu guztiok ordaintzen dugu, gure zergekin, eta bar, eta orduan, hortik dirua, bermatua dute ehuneko egunean. Nik dena den, esango nuke, elite politikoa eta ekonomikoaren arteko lotura zein den, nik esango nuke, azkenean, hor dagoela interes pribatua defendatzen duen, metodo guztiak erabiliz, eta berdin da ze metodo, erabiliz defendatzen duen botere bat, eta nik botereari buruz hitz egiten duanean, hitz egiten dut botereaz maiuskulan, ze da, el poder, da boterea, zu gobernuan egon arren etzea boterea, ez duzu botererik, gobernuan zaude baino kontraboterea izan zaitezke, eta botere horretatik ateretzen dira elite ekonomikoa, elite politikoa, elite judiziala, komunikabideak, guzti hori da boterea. Guzti horrek bermatu behar du eta bakoitzak bere funtzioa dauka, baina parte bat dira botere horren, mafia horren parte bat dira. Eta horrek bermatu behar du bakoitzak bere alorrean, ba azkenean diru publikoa poltsiko pribatuetan amaitzea. Eta hori da helburu bakarra. Izan politiko, batzutan korbatak dituzte, bestetan togak, bestetan diputatuak dira eta bestetan izango dira kazetariak. Baina azkenean guzti hori da boterearen parte. Bai, zuen WhatsAppean inoiz jaso duzue puertas giratorias de las energéticas. Cargos del PP y el PSOE que ahora son consejeros de las energéticas, talako infografiak, bai? Irakur erresa dena, fotografia batzuk, letra oso txikiak, bai? Oso irakur erresa. Zenbat jaso dituzue, inoiz ikusi dituzue, ez? Eta Euskal Herrikoak, inoiz ikusi dituzue, ez dira egiten. Ez dira egiten, hor ere gure izpilura begiratu behar gara. Zergaitik ez dugu egiten guk gure ate birakariei buruzko infografiak. Eta badaude. Zuek, Estatu Espainolean badago ranking bat, enpresen ranking bat, enpresa indartsuenen ranking bat, eta lehengo hamarretan euskal enpresa asko agertzen dira, Viuda de Sainz, Construcciones Moyua, Construcciones Amenabar, Garbialdi, eta denek, hauek aipatu ditutan denek, dituzte ate birakariak PNV-ko karguekin. Eta gainera, bi zentzuetan, hau da, PNV-ko kargu batzuk politika gintza uzten dutenean, enpresa hoien kontseiluetan bukatzen dute. Eta enpresa hoien kontseilari batzuk bukatzen dute politika gintzan, PNV-eri lotuta. Baina ez dira, gure buruan ez dira nabarmenak, ze ez dugu WhatsApp bidez jasotzen inolango infografiarik. Beraz, infografien frikirik badago hemen, mesedez egizue, holako ariketa bat, Euskal Herriko ate birakari buruz, informazioan nahi baduzue, eskatu guri eta
Baina zer ez egizu ez, ez dugu jasotzen eta hori da arazoa. Ondo. Eta zeintzuk dira, bueno, posibilizarete ustelkeria aztertzen eta ikertzen, zelan egiten da hori, ez? Ze tresna, ze metodo erabiltzen dituzue? Bueno, itzaldian hasieran esan modua, bueno, guk ikerketa baino gehiago, guk jorratu duguna da zelaketa hildoa eta zabalpen hildo bat. Baina, bueno, hau azkenean nola egiten da, ba, hau osao eta aurpegia emanda. Eta azken finean, guk gure txikitasunetik, etorizugu jendea, etorizaizkigu ustelkeriaren biktimak, beraien kasua asaltzera, ea lagundu algenien, ea babes moduko bat eman algenien. Eta bueno, gure bitartekoak oso mugatuak dira. Baina gaurkoz dagoen bide bakarra da, ba harreman pertsonalen bitartez guzti hau jakitea eta gero bueno, gero ikusi behar da jende askorentzako ba pauso bat ematea suposatzen duela eta ustelkeriaren biktima bilakatzea egun ba ez dela bat ere erresa, ba erabat babesgabe gelditzen dire edo erabat babesgabe daudelako, ez? Orduan ba, zailtasunak nabarmenak dira. Bueno, banik, ez dakit, gomendio askotan gomendatu izan dut, ez? Udaletxe, talen aipatu dut, udaletxe txikinetik hasita eta Jaurlaritzan amaitua erkidegoari dagokionez, eh? Bostelkeria kasuak ematen direla leku guztietan. Eta, bueno, nik ideiarik eduki gabe eta lehenengo aldiz zinegotzi atera nintzenean ere herrian 6.000 biztanleko herri bat da Lezo 2011an, bueno, ba agian ni horrela naizelako, baino diru publikoarekin ordaintzen baduzu zerbitzu bat, zerbitzu hori egiten dela eta ondo egiten dela bermatu behar duzu edo behintzat kontrolatu behar duzu, ez? Eta nik gogoratzen dut, bueno, hasi ginela zerbitzu bat hondakinen bilketa zerbitzua aztertzen. Eta konturatu ginean, kobratzen zigutela existitzen ez ziren furgonetengatik, existitzen ez ziren kamioiengatik, existitzen ez ziren zerbitzuak kobratu egiten zizkigutela. Eta 6.000 biztanleko herri batean, lortu genuen, eta pixkatakara perro jarrita noski, espedienteak irekita, eta ez ordainduta, eta bar, ba lortu genuen azken lau urtetan gehiegi kobratu ziguten hori itzultzea, eta ziren 250.000 euro. 6.000 biztanleko herri batean diru asko da. Baina horretarako eseri behartzera mai bat, aulki bat, kontratua eta ondo aztertu behar duzu. Eta jakin behar dugu eta kontziente izan behar dugu, enpresa guzti hauek, eta hitz egiten dugunean FCC, esaten dugu multinazional bat, FCC, Urbaser, otra multinazional, da pasada bat, astakeri bada, eske, enpresa hoiek ari dira 6.000 biztanleko herrietan zerbitzuak ematen. Eta enpresa hoiek 6.000 biztanleko herrietan ja dirua lapurtzen dute. Orduan, txikitasunetik ere, gu guztiok edozein momentutan aztertu dezakegu kontratu bat eta harrapatu ditzakegu horrelako lapurretetan. Eta bakoitzak dagoen lekuan eta dagoen lekutik egin daitezke horrelako ikerketak. Eta gero, ba interneten informazio asko dago, eta nik ahoztarrekin hitz egin izan dudan bakoitzean, ba badakit internetetik informazio asko atera daitekela. Eta gero, nik uste dut kontziente izan behar dugula, ba, lehen aipatu duena oztarrek, guri lapurtzen diguten diru hori ez da airetik datorren diru bat. Diru hori lapurtzen duten bakoitzean, zerbitzu publiko baten kaltetan dihua. Ba, zerbitzu publiko bat murriztu egiten da, edo Osakidetzan medikuak kentzen dizkigute, edo udaletxetan zerbitzuak okerrago ematen da, edo gizarte zerbitzutan herritarrei diru laguntzak emateko ez dago. Orduan, horretaz kontziente geranean, gure txikitasunetik eta gauden tokitik mugitu behar dugu, ze beti raskatzen baduzu ateratzen da, ustela dagoelako sistema hau. Orduan, beti ateratzen da, orduan gauden lekuan gaudela ere saiatu, bilatu eta salatu. Salatu publikoki alba da epaitegietan esperantza hundirik gabe, baina behintzat salatu publikoki, ez behintzat doainik ateratzea beraiei. Bueno, nire ofizioan bi iturri multzo daude, batzu dira iturri dokumentalak, informazio iturri dokumentalak, eta bigarren multzoa dira informazio iturri pertsonalak.
informazio iturri dokumentalen zerrenda bat nahi ba zenute, hemen argia dagoela aprobetsatuz, argia aldizkaria dagoela aprobetsatuz. Argia aldizkariak eskatu zidan bere garaian, ba holako tailer bat edo emateko beraien kazetariei. Iturri dokumentalen inguruan, da beraz, zerrenda hori interneten ere eskuragai dituzue iturri dokumental guzti horiek. Ba, argiari eskatu, marroia pasatzearen, da argiak, nik uste, ba, soriontasunez, eleraziko dizkuizutela, iturri dokumentu horiek. Eta ez pentsa politikariak ere bakarrik ikertzeko direnak, zure auzokidea ikertzeko ere balio dute. Gaztetxe batzuetan ere eskatu didate iturri dokumental horiek, ba, okupatu behar duten terrenoaren jabea norden ikertzeko eta bar, erabiltzen dituzte. Zer nahi da, ez ikerketa famatuak egiteko eta bar, baizik eta tokiz-tokiko ikerketak egiteko erabili ditzakezu ez. Eta iturri pertsonalak, ba, iturri pertsonalak egin behar dira. Eta Ainhoak ere hau badaki, infernuan zer gertatzen den jakiteko, ez da aita zaintuarekin itxegin behar. Itxegin behar da, diabruarekin. Orduan, ba, komeni da, ba, planteatzea, ba, iturri pertsonalak egiten direnean, ba, diabrua ere tartean egongo dela. Nik egia esan nahiko errez izan nuen iturri multzo hori egitea, ze PNV-ko familia batetik nator. Iñaki Anasagastik beti esaten dit, nunca tuviste que dejar el PNV. PNV-ri oso lotuta dagoen ikastola baten ikasi nuen. Nire kuadrilla bat ere PNV-koa da, askotan bildukoen antzekoa da. Bideo pedante berberak bidatzen dizkiate WhatsAppetik, bai PNV-koak eta bai bildukoak. Askotan batak bestea baino arinago, baina berdinak. Eta, baina, nik uste garai hauetan errezagoa egingo zaizuela danoi ere, infernuko deabruekin hitz egitea, ze, ba, bizi gara nolabait era impertsonal batean, nun, ba, elkar ezagutzeko muga asko gainditu egin dira, eta ez uste kazetari baten lana dela, zuen lana ere bada, zuen lantegiko PNV-ko mozoloarekin hitz egitea, eta belarria auribus arrektius jartzea, belarria tente jartzea, eta baita ere, abenduak 31ean, zuen PNV-ko osaba datorrenean ere, ba, komeni da, gin tonik batzuk zerbitzea, eta hitz egiten ustea. Ondo, apuntatu ditut gauza batzuk. Bueno, hau zuentzako galdera, baina baita ere publikoarentzako eta nahi baduzue parte hartu, ba, eskua altzatu. Ez, zer egin dezakegu, azken galdera izango da, gero ja pues, publikoaren txanda izango delako. Zer egin dezakegu edo nola aurre egin beharko genioke ustelkeriari, eman dituzu ere beste zertzela da batzuk. Bai herri mugimenduaren ikuspegitik, bai agian bueno, zeinbait batzorde sortuz, bueno, ze iritzi daukazuen. Bueno, lehenengo tamén esan behar da, ustelkeria ez dagoela inoren agendan. Ez dago agenda politikoan, ez dago uneroko agendan, orduan, agendan ez dago bitartean, ba, saia da ustelkeria izatea zozer elkartuko gaituena, edo zozerren katalizatzari izango dena, orduan, bueno, lehenoko egin beharra da izan gitzateke, ba, agendan jartzea ustelkeria. Eta ustelkeria era golor batean, edo, bueno, lehen, Ainhoak esan duen bezala, sistema bera da ustelduta dagoena. Baina, esaten dugunean, ari dela privatizatzen, ari dela interes publikoaren kontra, oso gutxitan jotzen dugu ustelkeria, edo oso gutxitan esaten dugu, bueno, ustelkeria dela horren faktorea. Baina, prinsipioz gu esaten dugunean, sistema ustela dagoela, da azken batean, sistema berak ere albideratzen duelako ustelkeria. Eta hemen bada ustelkeria are, ez dakit, garrantzitsuagoa ez nuke esango, baina, bueno, bentsat, arriskutsuagoa bai, eta hori da ustelkeria legala. Ez azken finean hemen badaude arauak, badaude legeak, eta lege horiek ere teorian ematen dituzte tresnak ustelkeriak egitzeko. Eta ez da izango arau faltagatik. Ze arau pila bat daude, eta haibes esleipen publikoak oso araututa daude. Baina, klaro, kontua da, erabiltzen dituztela
araudi hoiek beraien konbenientziarako. Eta lehen, ba, hori, ba, Ainhoak ere esan du, txikitik ere esan du, azaldu du udaletxe guztietan epaten den kasu praktiko bat. Eta da, zaborraren kudeaketarena. Eta hori udaletxe guztietan emango da. Claro, kontua da, bueno, ba, jarri bar da norbait lanean, ez? Edo bintzat egin bar dira sareak eta eman bar saio horri ere lehentasun bat. Baina, bueno, horretarako lehenengoko gauza edo, izan marko itzateke ustelkeria bera, ba, agendan jartzea, eguneroko horretan jartzea. Bai, nik lehen aipatu dut, ez? Eta irutzen zait, ba, lehen esandakoarekin, ba, denok jokatu behar dugula, lehenengo zalantzarik gabe agendan jarri behar da, kontziente izan behar dugu gu guztion dirua, gu guztion mesedetan erabili ordez, gutxi batzuren mesedetan erabiltzen ari direla, eta guri dagokigula horren aurrean borroka egitea. Eta esparru guztietan, kalean, instituzioetan, etxean, leku guztietan egin behar dugu, ez? Tresnak urriak baldin badira ere, beste gauza askotarako ere tresna gutxi ditugu, baina mugitzen gara, ez? Orduan ikuste dut, kontziente izan behar dugu eta kontziente izan arte ustelkeriak gure bizi baldintzak okertzen dituela eta okerragotuko dituela etorkizunean, hortaz kontziente garenean orduan hasiko garela gaia serio hartzen. Eta bitarte hortan, ba, bueno, ba, batzu ba gaude oso kaskagorra garenak, oso tematia garenak, eta hor gaude, baina nik uste dut sozializatzeko arrazoi bat dala hori. Azkenean, kontziente izatea poltsiko pribatuetan amaitzen duen dirua dala gu guztion mesedetan jarri behartzen diru hori eta lapurtzen ari direna. Eta hori izan arte, ba, zaila izango dugu agendan jartzea. Ez? Bueno, gauza bat esan, Euskadin ere inkestak egiten dira, Eusko Barometro eta Deusto Barometro asistitzen dira, eta azkenengo inkesten arabera, Euskadiko 70%-ak badaki ustelkeria dagoela Euskal Gobernuan. 70%-ak. Hau da, PNV-ri ere botua ematen dutenak ere badakite ustelkeria dagoela. Baina zer da ustelkeria? Nire aita irakasle filosofoak esango luke, ke es la literatura? Zer da ustelkeria? Badakigu argi zer den ustelkeria? Ba, aditu batzuek zerbait esango dute, unibertsitatean klaseak ematen dituztenak ere, ba, zerbait esango dute horren inguruan, abokatuek eta epaileak, ba, badakite ustelkeriak tipo penalak dituela, hau da, kodigo penalean, 40 ustelkeri mota kasu daude, tipifikatuta, delitu bezala. Baina bezerokeria ez alda ustelkeria. Ate birakariak, naiz eta ez tipifikatuta egon delitu penal bezala, ez alda ustelkeria. Zure PNV-ko osabak, zure ama violentatzen duenean hori ez da alda ustelkeria. Batxokia inen baino kola handiagoak izatea eta bera da la mejor agencia de colocación de trabajo Euskadin, batxokia, hori ez alda ustelkeria. Beraz, ustelkeria ere definitzeko dago. Ez dago Euskadin korruptrometrorik, hau da, ustelkeria metratzeko termometrorik ez daukagu, zeren argi ere ez daukagu zer den ustelkeria. Baina ustelkeriarekin kontuz, ustelkeriari aurre egiterakoan kontuz, eta nik abisua ematen dizuet, nire 50 urterekin, erbesteratua nago, ni Bakion bizi izan nintzen urte batzuk, eta erbesteratu nintzen Bakiotik, zeren Bakioko ustelkeria salatu nuen, beraz, PNV-koek hitzak kendu zidaten, bazegoen Bakio bai izeneko plataforma politiko bat, beraiekin ere azerratu nintzen, eta beraz, Bakioko 60%-ak ja utzi zidaten itxegiteari. Bildurekin ere, ba, nire ikamikak izan nitun, ze ni ba, nahiko bokarrana naiz, bokatzan klas naiz, ez dute pentsaten esan beharrekoa, eta zuzen esaten ditut askotan. Eta azkenean, 80%-ak itxak kendu zidaten. Horrela, gure eskuegunean,
botua eman behar zen egunean, bakion, gure esku egunean, pentsatu nuen 8:30 gutxiagotan joango nintzela botua ematera, inorekin ez aurkitzeko. Eta kolan geuden bi pertsona, ni eta Bakioko alkate ohia ustelkeriagatik kondenatua. Berak ere ni bezala hori pentsatzen zuen, ez zuela inorekin topo eginda, han biok geunden bata bestearen alboan. Beraz, ustelkeren kontra kontuz, eta nire gomendioa da, sobornatzen bazaitu, bizkor, azkar, ez pentsatu, eta azkarrago diruarekin ihes egin. Mi esker.